Osea, komuniketolan aukiten zen duen etxean? Komune aukiten dugu, justo lagune kabitzen zen, da honen alturi ez baina askutxea balik, bastante alturia, egurrezko tablo sendo bat, zuru bat den igo nara gara, dandize bera. Bai, eta hori gero zer gortara, edo nora ibaten zen, edo... Kortara, txiseposora guduz dana. Txiseposora. Guk gau inbetxe bat, txiseposuta komuna hasi dugu bine. Bai. Dengo leku. Lago txorna, txaua zan. Eta norbera garbitzu eta egiteko, dutxa eta itzeko, zeholan orduan dutxarik eta lan ezaguak? Dutxek, ez, orduan baldien, zerien, palankanetan da, garbiki bat hartute bat. Bai. Horrela, oingo moruena dutxen dena. Bai. Eta ure bero erabiltzen zen duen, berotu iten zen duen bero? Ure bero zen duen. Txapie egiten du, txapanan laba da bitua, txapiek. Bai. Da, labi depositue, txorro bataz. Bronzesko txorrue, da, politxet zen, Bai. Da, zue izun dute beti, da, berotu, da, betetan utzitzen zen, azela bete. Bai. Da, beti betete guina. Ure bero okiteko? Ure bero, beti eguen txorroa, da, pinean palaganetan dize. Bai. Da, gero, ure partien, errakara gute egin, errakara, presio, gure gortan azan, presio gure gaztean, Bai. Da, errakara, haitek eta maziztik joen artien,